Aditu Eluiaren hizketa ezagutzaileak automatikoki sortzen ditu audio eta bideoen transkripzioak eta azpitituluak. Adimen artifizialean eta sare neuronaletan oinarrituta dago, eta oso erraza da puntako teknologia hau erabiltzea. Transkribatzeko edo azpititulatzeko, bideo edo audioaren fitxategia aukeratu, hizkuntza aukeratu, transkribatzeko botoia sakatu eta listo. Azpitituluen fitxategia zerbitzarian kargatzen denean, deskargatu besterik ez duzu egin behar. 1978. urtera arte egingo dugu atera. Urte horretantxe sortu baitzen Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultatea. 50 urte hauen errepasoa egingo dugu, eta puntako ikerketa talde batzuen lana ezagutuko dugu. Azpitituluak editatzeko edo transkripzio osoa deskargatzeko aukera ere baduzu webgunean, eta zuzeneko emisioetan ere erabil dezakezu azpitituluak automatikoki txertatzeko. Probatu doan aditu.eus webgunean.